Eta gaurkoan, geure lehengo elkarrizketa Euskal Herrian Euskaraseko Koldo Zaraterekin izango dugu, izan ere gaur arratsaldean bertan badaukagu mai ingururako deialdi zalenik eta ben, Koldo, kaixo, egunon. Bai, egunon. Bueno, hemen Durangon bertan izango da gaur arratsaldean, kontaiguzu. Bai, gaur zazpiretan mai inguru antolatu dugu, hizkuntza eskolan. Eta mai inguru hau antolatu dugu, abenduak zeian Durango ningo dugun manifestazioen kontestuan. Euskaraz bizitzeko Euskararen Errepublika lemapian. Eta, bueno, ba, espero dugu jenti etortie, ze ondo, sola saldi ze interesanti izango dalakoen, eta bapurtxo bat jenti parte hartzeko gonbitie, eta aprobatan hori pentsa gara ziren gozkun mai inguru bat, uste dugu. Arratsaldeko zazpiretan izango da, ezta? Zeintzuk izango dire ze islariak? Bai, ba, batetik egongo da Urko Aierbe Euskal Herrian Euskaraseko kidea dana, Arbizuko da, eta ba, berak apurtxo bat ba, guk Euskal Herrian Euskarazen zelan ikusten dugun, ez? Bide hau, ez? Euskal Herrian Republika ere ikitzeko bide hau zelan ikusten dugun azalduko dugu, eta gero bestetik, ba, guri izin dugu apur bat alor desberdinetako jentie, batetik, ba, Zizko Urmen eta egongo da, apurua kultura mundutik edo, eta gero estitxu garai, gainera hemen izorretan bizidana. Naiz eta bera gorde solako izan, da bera ba EHUko irakasli da, eta apurua ba ikuspegi akademikotik edo ba bere ekarpen egingo dau, eta gero ba ikusten datorren jentie be, ia galderak egiten dauzen edo bere ausnarketak edo nalako ez. Ondo gongo dalako ez. Aipatu diguzunez, hauxe abenduaren seirako deitu dozuen ekimenaren testu inguru honetan, abenduaren seia azoka egune nortxe barruan erdibidean harrapatuko gaitzu, ezta? Bai, batetik manifestazioa antolatzerakoen azteko abenduak segi da Espainiako Konstituzioen egune, eta orduen ba manifan plantetan dugun hildurako ikusten ginen ba jai hor arrotxo horretan antolatzea interesgarri zezala, eta gero bestetik ba Euskararen Euskaraz ba Euskari aldeko herri momentu izan da, ba, azokan ez, Euskara eta Euskal Kulturan plaza nagusia izan da, ba, irutxeakun interesantia bertan eke, ze urte bastante die, ba, Euskari nenguluko mobilizazioak bertan ez dien aiken, ez. Segurazki hause egitea pentsatu zenutenean, esen egiten ez genekien, zelan egongo ginen osasun aldetik, dana badiru dipizkatzo bat okertu zaigula, ez dakit horrek eraginik eukiko dabe, edo... Bai, ba, aspaldi txideko pentsaute azokan eki, beha beti, ez, ba, bizi dugun egoera gaitik, ba, zalantzan, ez, egin dela hile batzuk pentsaten zingo zalaen, gero gauzako betu di eta moten zaren baietz, eta hain barriro gorantza duzela kasuek eta, ba, ba, zalantza apur bat, ez, azkenean marista zinue egingo da bai edo bai, neurri bereziak saiatuko gara hartzen, ez, gomendatzen dienak edo, baina egize da, ba, jentie apur bat bihurtu lehikela azokara etorteko eta guk, ba, mobilizazio hortako, ba, behar dugu, ez, azoka aliketa normalena, aliketa jente gehizena gotie, ze manifestazioa bakarrik beha jentie etorriko da, baina, ba, bueno, jentik igual plan nozu egin godau, eta, ba, guretzako, eta, gero, aurtik aparte, gu dezietan gauz azoka kexitu kitxe, eta aliketa azoka txukurin naizetie. Behagia da, ba, zalantzan, ez, bai, haulan, pandemia zidanetik, herri momentuko elkarte guztia oso zer antolatzen dugunean ikusten dut eta gauzela lehenengo plana, bigarrena, hirugarrena, hau pasetan bada hau eta mundu guztia bize burtsu bat olan, ez? Manifestazioa berez, nondikan irtengo da eta zein ordutan? Ba, Landako gunetik bertatik, bueno, kaletik, Landako etorri bidetik urtengo da eta alde sarrien amaituko da Santanan eta boster dizetan izango da. Gutxi gora bera, zenbat denbora kalkulatzen dozu, Manifia, ba, ez dakit, oso luzi ez da izango, alde zarra arte. Gero, ekitalditxo bat egingo dugu Santanan, eta, ba, bueno, enbotako dugu EHek bere mesue, eta, ba, bueno, gonbidatxe mundu guztia etorti, eta erakustia euskeriek aspaldizien jasoten da izan erazuek eta, ba, guztako jakuna proa jenti interesadekoen etorti, eta purtsu bat manifan zierbe azarre hori edo responsabilidad hori erakustiaz. Vale, erasoak aipatu dituzu, zeri buruz ari gara, esaten dugunean, euskara jasotzen dituen erasoak. Bai, bueno, azteko beti jaso izen dauz, ez? Beti marko legalan barruen, egin batera arte, badeko guz gure eskumenak segun lurralde, Euskal Herriko segun zen lurraldetan, baina beti aurrerantz garatzen dugu zenen gauzak edo beti dator, ez? Ba, epaitegiak edo gobernuek edo, apur bat zaten onarte,
Eta aspaldian ba ematen dago epaitegitatik hizkuntza politika egiten dabiela, ez? En vez de gobernotatik eta horreta euskazuek edelan lan eskaintza ezberdinenak, Irunen koizien zan famosu municipalan lan eskaintza dela eta gero sarien eta politiko askoan ikusten da bai, ez? Aspaldi izan ematen dago euskaldunek garela burguesa, garela privilegiagoak euskara zeikiarren, beti ba guztiz kontrako izan danien, ez? Euskaltzalien burruka gaitik lortu die hemen aurrera pausuek eta ba aspaldi izan ematen dago lotxabarik jasotan gabezela erasuek. Aipatu diguzu baita be, euskararen errepublika. Ez dakite ideia honek zer batzen duen, ez dakite hizkuntzarekin lotutako gauza hutsa da, ez? Ez, hizkuntzarekin bakarrik ez, baina euskararen euskarazek hitzak berak esaten da, ez? Herri honetan euskaraz, ez? Euskal Herrian euskaraz. Baina azkenengo eraberritzen prozesuen bai ikusi ginen ikusitxe dauen egoera ba zehazki esplizituki lan bat enbiogula ba euskara eta burujabetzen inguruen, ez? Azteko ba uste dugulako euskararen euskaraz izan aldala vanguardia, gero ba euskal gintzak egunen baten atzetik etorteko dan alakue eta uste dugu ba euskararen independentziagaz euskari ez da salbauko, baina tresna eraginkorrena izan aldala ba hizkuntza garatzeko, ez? Azkenean kanpo esku hartzeri barik bertan hartute gure hizkuntza politikan erabakiak, ba uste dugu saldu aldagola bide garrantzitsu bat euskari garatzeko eta ba Euskal Herri euskaldunera heltzeko, ez? Apurtxo bat Durango hori buruz arituko gara ondo bada deritzozu. 2021 garren urtia isa maituta dekogu, ja betetxo luzetxo bat geratzen saio, badakigu iaz nahiko urte zai esan zala da nontzat, mila razioaren gatik, baina pandemia gatik gehien bat. 2021 garren urtia hobeagoa izan alda edo izaten ari da, edo oraindik hainbat gauza da osor mai gainean. Ba, hombre, 2020 baino hobie bai, baina egizia da ba, ondorio asko da biela izten hau. Jentiek batetik bilurre eukin dau eta gero bere bizitza individualan necesidade gehiago eukin jau eta orduen ba gozak impliketako gozak antolatzeko edo bere denbora librien ekarpena iteko eragiletan ba zaiago izan da, ez? Eta gero be gauzak beti moldatu inbiri izen die eta orduen ba ezin izen die gauza jendetxoekin, ezin izen da gauza askorikein diru eta lateko, azken herri momenduek militantziak sortuteko bitartekuena bizi gara eta ba horrek asko eragin dago. Asko eragin dago bidien be jente asko ba igual pentsatu arazi 8 ba bere bizitzan inguruen da igual aldaketak egin dezu bizitzan eta itxi dago elkartitan eta goti eta ba nik uste dut ondorio bastante. Da gero da niño nik uste dut ondorio batzuk ez dakigu zenak, esan niño gau zurrun bilo honetan eta eta bueno, ba, moten zabeen etxine hon ginen, ezingo ginela askoz behar pertsona hona, mundu aldatuko ginela eta, baina nik uste dut, panorama eskaza dut horla. Ba, daukazu adibidez buruan aurten egin gura zenuten zeo zer azkenian bertan bere utzi dana, eta kontrakua azkenian egitea posible izan dozuten zeo zer, gutxienez? Ba, adibidez, garrantzitsuelan esan Durango, ne? Baina, Euskadaren euskazi barroa jurte gira basan, eta pandemia espasan egon, ba, ospakizun potentu datin beginun Gernikan, eta pandemiak guztiz aldatu zaren dana. Zan, izen bizan justo ba, martxuen hasi ginen pandemiakin, eta ba, hor udaberri horretan izen bizan, eta jo, berezia zan, ze ba, barroa jurteko ibilbide eta gero, ba, Durango, Durangaldien bai, ba, gure ginen lan bat EHTik urte guzti honetan pasadan jenti egaz, gonbidatzen, eta gure ginen ba, zozer politxe, ez Gernikan, da hori, holan buru zolan hori zenda bat ez be, pena handi zena mondo eskuna. Zeo zer egiteko aukerik izan duzuen, zeuren zare sozialetan ikusuta adibidez errifaren bat edo antolatu izan ba, duzuen. Bai, bai, hori ointxe, hasi udazkenen barriro hasi da, 2021 ez da egon otxararik aldezarrien, eta ointxe barriro urrian hasi gara barriro Durangoko eragilek. Ba, gero San Agustinen antolatu ginen be bakarrizketa saioa, apirila maiatzen ez dut izan zela, eta hori bai, potente urten zan, bete ginen San Agustin, nahiz eta dana ezin den bete, eta bai, hor giro politxu sortu zan, eta aurrera begire be hori seguramente barriro lakon bat antolatuko dugu. Lehenko aldia izan zan horrela. Bai, bai.
Bai, okurridakun da, hasi eran gainera dana aldatu zan, ze pandemia, plateruna nahiteko intentxinu eukin ginen, apurtxo bat olan gabe baten, erroi bat aberni egaz, ez, jenti hor maizetan egon daitela hor bere trago egaz, eta lan, baina gero torri zan pandemia, txeratu berri zin ginen, eta azkenin bat San Agustinen. Apurtxo bat formal daue, baina egizea San Agustinen zando dauela, eta egizea espetakulo politi urten zala, eta gainera bertako... artistekin izen zen, Durangaldeko jentigaz, gainera jente bat bertarako preparau zaben, ez da buena oitxute olako gauzak egiten, eta jentigazko eskartu zaben bertako humori, kontetik bertako historiak, eta hori dana ba, disfrutetik euskeraz, ez? Eta nik uste bat hori saiatuko gara urtien behin, bi urtien behin edo hori edo antxerako oso zer egiten. Claro, zeren zeuentzat aipatu dozun moduan, herri mugimendua izan da, behar eskua dozu, bueno, ba, kalian egotia dugu txienez, ez dakite, biztan leriaren buruan edo, ez, oroimenian egotia. Ba, eba, ezkenien ezer esposo egiten, ba, jente astu egiten da, eta, bueno, gugolako bakarrizketak eta alako gauzak, ba, ondo, ez, ezkenien euskeri maigainen ipintzeko, ikusteko euskera zeo zeren aldala, prestigizio emateko ondo, eta disfrutetako bai, baina gero guk bai deko asmue, ez dakigu zer, baina barriro apurtxo bat, ba, edurangoke atxetik, ba, borrokan bat pizti edo, ba, ikusti apur bat Durangon edo Euskal Herri zendaben gabeziren bat, eta ez dakit ez problematizeti apur bat euskeriegaz, ez dugu apurtxo bat problematizautea salariatzen diela gabeziak, eta gero hortik aldaketak eragiten diela, eta hori ba, gero dan honen erako da. Orduan badeko asmue, ez... Oingabiz manifiaz buigo larri, baina sozetan azteko, ez barriro. Noizbait berba egin izan dugu Durangon euskarak duen indarrari edo ez duen indarrari buruz. 2008 bat garren urtean, zelan ikusten dozu gaia, Koldo? Bueno, arduratut, apur bat. Ez da te guztetan, norbanakueri kulpari botatik, ezkenien norbanakuek ondorio batzu pairatzen da ez, bartzen dienera kianak, ez? Baina... Bai, nik uste dut arduratxeko dela, ez? Euskaren erabilera, gero eta jente gehiago daki euskeraz, baina erabilera baju da, zan gero eskoletan eta dabiz aipatzen, ez? Eskuntza munduko jentie, ba, azkenin euskaren maila jaisten dabilela, eta barduen, arduratute, apur bat. Baina, bueno, ez dakit hemen badago euskal gintza neko potentie, badago... Ba, jentie, ez dakit, ekarpenen aldagoela, eta nik uste dut, ba, ausela aukerak horreri buelta emoteko. Baina hori be, faktore guztizek ez da, ose, jentien eskuetan, ez? Azkenien hartzen dien erabakiak, ba, eragiten da, bez, eta orduen, ba, hori izaten guztetan jentien ikulpi bat, Ze egin daiteke horren inguruan esan edo, eta askotan hitz egiten da beste gai batzuetan baita, ba, kontzientziazioa, ezagutaraztia, ez dakit zein bide, ze azkenean esan duzun moduan, Euskal Herrian euskarazek 40 urte dara matxa, segurazki 11.000 bide jorratu dituzue. Bai, azkenean euskari normalizitako integrala izan bidea, ez dauz hainbat alor ikutxeko, eta gero euskal gintzen gauzen eragile ezberdina, bakoitza ere funtsiño betetan dago, ez? Danok ez dugu dana egiten, ez? Ba, igual, aekak eta euskaltegiek ba, nagusizek euskalduntzen dabez, eskolak belaunaldi berriak, beste atxuga kontzintzia zinolanak egin dugus, borrokak pizten dugus, Euskal Elkarte berbaro muduen, ba, aizialdia, hori da, ba, zuk esan duzu muduen, hori ez, ba, igual mesu positibo batekin, ba, Euskara erabiltzeko, Euskara prestigetako, horren danon artien, ba, ekosistema sortxe da, baina aldaketak behin bidez, azkenien, ointxe, pio bat urte dara, eskolan, ba, maia bajatzen dabil, eta deko guz, ba, oindala 40 urteko ereduek, oindala 40 urteko legiek, eta, ba, emez, araba bizka eta gibuzuan, ba, eskuntza legi aldatzi, eta, ba, murgiltxe eredu esartzi importantia da, ez dakit. Lehen zazu gaur da, zara goita lau, ba, gaur justo da, EAEko Euskararen legean urte horrena, eta 19 urte horretan dauz, eta, bueno, ba, nik uste dut, ja horrek politikak agortu, eta, zela, ez da, deko gu iraultza teknologikue, deko, ez, konsumitzen duguna, orduen, ba, egokitun digara, ez, goi ez apurtxoa berandu, guztu.
amaitzen joateko, agian hasikeran aipatu ditugun gauza batzuk berreskuratuko ditugu, esan dugu adibidez manifestazioa abenduaren 6an izango dela, Azokaren egunetan, Azoka egunetan manifestazioa aparte bestelako presentziarik eukiko aldozue, edo landakon, edo landakotik kanpo. Batetik, batez begaz buru larri manifara, ze guk kriston erronka da guretzako, baina gero azken urtietan moduen, ba, atxeden da zabalduko dugu, euskararen euskarazen materialagaz, eta azken urtietan goienkaien egon da, baina aurten arte kaleko denda baten zabalduko denda, itz liburu denda aurrien, eta ba, mundu guztia gonbidatute dago, eta beso zabalik hartuko dugu. Ze aurkituko dugu berta, adibidez? Ba, danetik, ba, erropa bat ez be, euskarren euskarazen erropa, ba, nikiak, jertxeak, banderolak, liburuzkan bat, ez dakit, safla batzuk olan lema batzukin, kotxerako pegatak, ba, danetik, biserak, maskariak, ez dakit, ba, bueno, proa danetik. Aukera ez izati arren, ez da geldituko, ez da? Ez. Aldo gunein nien, aportxoa danetik egongo dela usteot, eta ba, mundu guztia gonbidatzi etortea. Bueno, ba, gogoratuko diguzu mesedez bestalde, gaur arratsaldekoa noiz izango dan, zeintzuk izango direzen, eta horrekin ja, ba, norbait berandu baita ere sartu bazaigu elkarrizketara, ba, gutxienez, informazioa izango dau berrienarekin. Bai, ba, gaur zazpiretan hezkuntza eskolan mainguruan antolatu dugu, Estitxu Garai, Asisko Urmeneta eta Urko Aierbek parte hartuko dugu, eta lehen ez duak usati, baina Karol Suarez Durango kasetariak gidatuko dugu zaibe, eta ba, gonbidatzi mundu guztia, ze oso interesanti izango da. Eta gero esan moduan, abenduaren 6an manifestaldi nazionalori, ez da? Baila, abenduaren 6an, ba, euskal herritar guztiak, euskal txale guztiak etortie, euskaldune kalera urte migula, eta hori. Etorti Durangora. Ba, deialdia eginda dago, Koldo Zarate Euskal Herrian Euskarazeko kidia, mi esker, nugaz izatearen, ondo segita urrengo arte. Ba, bardin, eskarrik asko gonbidapenari.